Pello Urizar, egunon. Egunon. Bueno, erabakitzeko eskubidearen aldarrikapenaren ostekoetan gabiltza. Ezakit nola ikusi zenuen gure esku dagoren ekimena. Ikusi ez, bizi nuen. Edo bizi izan zenuen, ba. Oso modu alaian lehenik eta bintz, azkenean lagunekin eta familiakin bizitzako aldarte bat izan zen, aldarrikapena, baina jaia baita, ezta? Eta berotasun asko, ez horren beste eguzkitzua zen, baina egun nik uste eguraldi temperatura hona zen, baina jende asko zegoen, Donostia tokatu ditzaidan, da egun osoan jai giroan eta aldarri positiboan, así que ni aldetik bentsat egun polita. Jende asko zegoen jendea zegoen, eta dagoenak aldarrikatzen du, eta eskatzen du, hala ere, auspo galerak ikusten zituzten edo zer esango zenieke? Hombre, nik uste gure esku dauko ordezkariek, zuzendaritzak, beraiek egin dute balorazioa, egia da, ezta, zenbakietan oinarrituz, arrazi esan daiteke esatea iazko urtean jende gehiago zela, eta horrengoan gutxiago. Nik datu guztiak ditu esaten, zango zuten, nire harrikoa, autobusean bertan horre buruz itzaiten egun jalako, arrasatek 10 autobus montatu zituen, baina oihaletan babesa eman zutenak 8 aldiz gehiago izan ziren. Beraz, gauza bada egun konkretu batean, joaten denak ez dena joaten, bera arrazoiak izango ditu, baina zalantzarik gabe gure esku dauk eskatzen duena, aldarrikatzen duena, milaka eta milaka pertsonek aurreko igandean, futbol zelaietan izan dagoa, baina askoz gehiago diala, eta nik uste dut, konpromiso hori eta badagola, eta bidea aurre egiteko baita aukera handiak, eta nire aldetik, pertsona bezala uste dut horrela izan behar dela. Eta, demokrazian oinarritutako eskari bat eskubidea besterik ez da, eta nik uste dut pedagogien behar da, zalantzarik gabe, ez erlazionatzeko aldarri batzukin, da beste batzukin ez. Nik uste dut pertsona ororentzat da komenigarria bizitzako edozein esparrutan bere etorkizuna erabakitzeko aukera izatea, eta horretarako aldaketa asko izan behar dira. Egunerokotasunean baita, demokrazia bezala zeu lortzen duen hor baita, eta igandekoa polita izan zen, eta nik uste dut aurrera bidean gauza gehiago ikusiko ditugula. Agian, oraindik pedagogi beharra dago, edo mesfidantzak usitu beharra daude, ze badirudi behin batzuek onartuta jarduera demokratikoa badela, eta Jaurlaritzak ere horrelako adierazpen bat egin zuen, eta alderdi batzuetako baita ordezkariak, eta buruak ere bertan ikusi genituen, baina beste batzuk oraindik ere urruti geratzen dira, ez da? Bai, azkenen agian apustu politiko bezala ikuste dutelako hau. Bada apustu politiak jarduera horrek zer jartzen du arriskuan, agian Espainiaren batasuna, besteak beste, hori da azkenan mamu bezala ikusten dutena? Espainia izango dena, izan beharko litzateke, demokrazian oinarrituta batzuk eta beste batzuk erakusten dutena. Nik uste, historiak zerbait erakusten digula da, Euskal Gatazka edo konfliktua deiturikoa, mendeetan errepikatzen dena, eta indarrez isilarazi denean, ez dela desagertu, baizik eta, hamarkada batzuk geroago, modu batean o beste batean agertu dela. Nik, ez dakit, nabarmenena bere egunean iruditu zitzaidana da, Eskoziako prozesuarekin konparazio zuzena ezin daiteke egin, ez da, baina bertako jendearekin hitz egitean, unionista dianak, toriak ere, galetzen zietenean, ze irutiko zitzaien Londresek debekatuko balu, bertan konsulta egiteko aukera, edo berei galdetzeko aukera, ez zuten ulertzen. Ulertzen zuten, Eskoziar orok zaukala bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea, beraien bozkatuko zutela unionista bezala, Britainia handian barruan mantendu behar ziala, baina eskubide hori oinarrizkoa zela eta mantendu behar zela. Hori da demokrazia, eta nik uste dut hori dela hemen aldarrikatzen zena, igandean aldarrikatu zena, eta gero etorkizunean Euskal Herritarren gehiengoa zer nahi duten hori onartu beharko da. Onartu beharko dugu denok, gure gustukoa izan, edo ez, baina demokrazian oinarrituta. Aspaldi honetan eta kanpaina luzea igaro eta gero, eta hauteskundeak izan da gero eta guzti, enplegua, ekonomia, krisia, hori da ardura nagusia, eta hori da politikari eta
elkarrizketa guztietan nagusi izan den elkarrizketa, baina bada gero tarteka agertzen den beste kontu bat, eta da Espainia, eta nik aurretik aipatu dizut Espainia bereziki lehenago galderan, eta bereziki horren adierazgarri, esango nuke Pedro Sánchezen atzean agertu zen beste eguneko bandera handi hori. Geroztik polemikak jarraitzen du, eta orduan, galtuko nuke, bai, krisia ardura ezinbesteko da, ekonomia, enplegua guztia ardura ezinbesteko da, baina badirudi hor tartean beste kontu hau, alegia espainiartasunaren kontua, behin da berriro agertzen dela, ez dakit pegamentu modura edo kontrako modura. Hombre, gertatzen da, gai identitarioek buruz hitz egiten duenean, eta futbol selekzio buruz hitz egiten duenean, ez da, horre normaltasunez onartu behar da, Espainiako selekzioa kirola da, ez omen da identitatearekin daukan ezer, erlazioa daukan ezer, eta Espainiarrek espainiartasuna eta aldarrikatzea normala da, eta aldiz horrela sentitzen ez dugunok beste gauza bat aldarrikatzea hori konfrontaziora jotzea da. Guk uste dugu, azkenean, demokrazian oinarrituta dena onargarria dela. Identitatea desberdina duen, nik uste denak errespetu behar dela, badakigu Euskal Herria anitza dela eta aniztasun horren barruan identitate batzuk eta beste batzuk elkar bizitzea behartuta daudela, nik uste demokrazian oinarrituta gehiengoak esaten duna denak errespetatuz hori azkenean onartu behar dela. Espainiarekiko, baduk ikusten duen arazo nagusiena ez da horren beste bandera bat atzean egotearena, edo identitate beste batearekin konfrontatzearena, baizik eta ikusten duena zoritxarrez da, horrentxe esan dituzun gauzak, ez da, gai ekonomikoak, langabezia, horretarako ere, guk geuk egun ezin dezakegula behar ditugun erabakiak hemen hartu. Eta hor daukagu lan erreformaren aldaketa, lan erreforma, ez da, materien hartzen diran erabaki asko eta asko diala bertan hartutakoak eta guri eragiten digutenak, eta guk ezin dugula horren inguruan ezer erabaki, kontrakorik aplikatu, eta hori da, guretzat, azkenean, benetan larritasunaren funtsa. Ez da horren beste, kolore bateko bandera izan, bestea izan, errespetu guztiz azkenen identitateak horrela errespetatu behar dialako, nik ez dut uste bata bestearen gainetik jarri behar dana, baina bere egunean, Katalunian ikusten duen aldarria, eta Eskozian ikusten duen aldarria identitarioarekin baino gehiago, ez da, eguneoko arazoekin erlazionatua dagoena horretara dijolako. Azkenean, herri bakoitzak badaki ze arazo dituen, ziurazki hurbiltasunagatik nola konpondu behar dian beste edonor baino hobedaki, baina erabakiak hartzen dian beste esparru batean da, kasu honetan ikusten dugu Madrilen asko hartzen diala, okerrekoa diala, baina eta berrez nik usteet eremu gehienak hori onartzen dugu, eta egin behar duguna da bidea, erabakiak hemen arditzakon. Claro, hori da kontua diozu, ezin izan erabiltzu ez da, eta Madrilen hartzen direla erabakiak. Madrilen bada alako joera beti ere ez egite zentrismorako edo barnerako edo barrurako joera ez egite etengabeko bat. Galdetzen dizut, justu berriz ere bandera horrek esan nahi duena guztiarekin, separatismoen kontrako hitzak entzun ditugulako baita alderdi sozialistaren baitan, alegia berriz ere nolabait espainiartasun horren aldarrikapenean berriz erelako indar bat indartzen ari otedan, edo egiten otedan, edo erabiltzen otedan berriro ere, bazakit, Espainia mailako botuak eta elkartzeko eta amalgamatzeko, ez da? Batzuen eta beste batean, Partido Popularra eta alderdi sozialistaren naiz. Alderdi sozialistak erabaki du, ez da, momentu honetan banderaren irudiaren aurrean ero irudi hori atzean izan da bere proposamenak botatzea, gehien bat alderdi popularrai boskatu dion jende andana bat, ero jende portente bat erakartzeko. Arazoa hor daukagu, arazoa da, eta hori onartu behar dugu, Espainian hein handi batetan eta alderdi nagusienek ez dutela onartzen egun ditugun eskumenak eta
gogarazi dezagun, ja, 30 urte adostutakoak izan ziala, eta ez diala bere osotasunean bete, baina ja da ditugunak ez dituzte onartzen akordio bezala, normaltasun baten barruan, baizik privilegio bezala ikusten dituzte, eta zentzu horretan, lehenik eta behin ez da, igual agian tonu baxuago batean, baina gero eta aldarri handiago batean ikusten dituguna da, proposamenak eskumen horiek materiala bueltatzeko, guk historiko gizien ditugun batzuk ere, privilegio bezala onartuz, ez da, horiek tabla arrazen barko litzatekela, bere honen ikusi genuen, ez da, autonomien estatuarekin, ez da, denetzako kafe formula hori erabilizutela, eta hala ere ez die balio izan, eta argi daukaguna da, konzeptu unitarioa daukan estatu batek, hau da, zentralismoa Madrilen daukana, eta besteana, askotan edabitan irakurtzen dagoen, periferiako arazoak bezala ikuste dituztena, konzeptu imperialista horrekin, momentu batean moda izango da, esatea, zabaldu ditzagun eskuak pixkat, eta izan dutela gaitasuna administratzeko beraien errekurtsoak, eta beste esate dute, hori ez dela horrela izango, eta atzera buelta etorri behar dela. Baina arazori izan dugu iraganean gaur egun daukagu eta etorkizunean izango dugu baita. Beraz, nik usteet, konpontzeko modu bakarra da, bertan erabaki alizatea. Erabaki alizatea, usten zaigun neurrian, ala hartzen dugun neurrian. Galdetzen izuna bain justu, Pedro Sánchezen irudi hori ikusita, Pedro Sánchezek zer esan nahi duena, nola jasotzen duzun, nola irudikatzen duzun, alegia eskua zabaldu gara batzutan, berriz ere biltze aldera doan Pedro Sánchez ematen ari den mezu horiekin. Niretzako biltze aldera, nahi duelako PP-ko botu kopuru, boskatzaile kopuru handi bat erakartzea zoren eremura. Tartean, bat da Espainia edo Espainiaren batasuna edo etorkizuna, beste bat da memoria edo iraganeko historia. Deigarri egin zitzaidan Pedro Sánchezek esandako bat, ezin dugula gure gurasoen memoria zapuztu, gure aitona amonen memoria berreskuratzeko. Takit, esaldi horrek zer esaten zen? Egia esan, memoria buruz gauza asko hitz egin daitezke, nik uste oraindik familia asko dago, ez duena ulertzen, berak alderdi sozialistak beraz nolatan bere egunean, galantzaileen bando horretan egon da, eta ziurazki bere militanteak izan ziren pertsona asko, oraindik kunetatan izan da, ez zen egin izatea modu horretan apustu sendoago bat, eta inkluso oposizioan egon denean oposizio oldarkorrago bat. Beste eremu batzutako mugimenduek sortu dute memorian aldeko apustua, eta oraindik, kontutan segite zen ja 20. mendean ondo sartuta daudela, ikuste ditugu pertsona askok esate dutela bereien oroimena, bereien memoria, ez da hola, ero justizia etzaiola egin, gutxienez pertsona horiek behar dian tokian hilobiratuak egoteko. Nik uste transizioa tokatu zenean batzuek erabaki zuten horria pasatzea, beste etapa batea sartzea, eta zegoen egoera kataskotzu horri aurre egitea. Nik usteet, eta askotan hitz egiten da, ez da iraganean segartatu da, retrovisorea behitzearen esaten da, nik usteet zerbait onartu behar badugu da, iraganean, gerra zibilaren inguruan ero ondorengo biktimekin, eta gerora eman diren biktimekin ere, denekin izan behar dugula ikuspegi berdina. Justizia onartu behar zaie, gertatutako onartu behar zaie, erreparazioa alden enean, ze badakio azkenan hildako bateri ezin diozula bizitza bultatu, baina zentzu horretan ezin ditzeguna da nik ez maila bateko ero ez beste maila bateko biktimak, eta ez une bateko ero bestekoak ahaztu interes konkretu batzuaitik. Horrek ez du esan nahi, hor blokeatu egon behar ez du esan nahi aurrera begira ez gehan jarri behar eta bizikidetza realidad bat izan da din, pausuak eman behar diana, baina iraganekoa ahaztu gabez eta iraganekoa ahazten denean errepikatzeko aukera berrez hartzen da. Eta Pedro Sánchezek hau esaten duenean, eta beste guztiarekin batuta, eta esaten zuenean biltzaile aldera dijoala edo, joera bezala, Pedro Sánchez
zer da, nolabait Espainian modu batera irudikatzen duten batzuen nolabait erreen edo esklabu, edo eta badagor konbikzio batzuen buelta bat? Alderdi sozialista aparatu handia dela, anitza dela, eta errealitate ezberdinak badaudela, ikusten dugun nolan Katalunian azkenean ia desagertzeraino horregatik galdetzen dutiak konbikzio batzuen errekuperazio lana egiten ariotu diren, Baina alderdi sozialista estatu osoan izanik ere estatua izan behar den, eta estatuaren barruan dauden desberdintasunak kudeatzeko ere ikuspuntu desberdinak daude. Eta ikusi izan ditugu alderdi sozialistaren barruan dauden pertsona batzuk benetan astakeria latzak esaten, eta beste batzuk aldiz, beste apustu bat, ez da pixkat irekiagoa izaten. Azkenengo primariek izan zenean bertan alderdi sozialistaren barruan hautagi desberdinak zeuden, eta, esate zuten, nik hori, esate zuten, hau bera Pedro Sánchez, aparatuaren hautagia omen zen, eta baroi desberdinak babesten zuten hautagia. Babesak bere ondoriak izate ditu. Babesak izate ditu azkenean batzuen da beste batzuen irakurketak eta babestu behar izatea, eta onartu behar izatea. Egia da, eta nik horrela ikusteet, alderdi sozialistak momentu honetan erabaki duena da PP-ren botanteak erakartzea, eta horretarako bere mesua gehiago, esan dezakegun, PP-ren eremura eraman du. Ez da ona, nik usteet ez dela ona Espainiaren ikuspegitik, eta Euskal Herriko ikuspegitik, ero beste herrietako ikuspegitik ere ez da ona. Baina egia da, egun daukagun egoera, nun alderdi popular bat daukau, ez daukela inungo borondaterik ezer onartzeko, eta lege, oinarrizko legeetan, lege organikoetan oinarrituta, ikusten duguna da, jada ditugun eskumenak ere poliki-poliki behar zentralizatzen ari dela. Beraz, egia da, ez da, agian ohitura, gu dakagun, Bildu barruan dakagun ohitura bada, horren beste begirada Madrilen jarri beharrean, pentsatzea bertako gizartea ahuldu behar dugula, eta bertan hartu behar ditugula lehenik akordioak eta gero erabakiak. Eta orduan azterritzagon bertoko batzuk, gorroño efektua jasan duzu, aztertu duzu, bereziki Euskal Alkartasuni dagokionean, eta agian Euskal Herria Bilduri ere egokitu ziren horrian, zer gertatu den hor, nola kudeatu duzuen hori, eta ze ondorio gertatu diren, ez dakite gauzako beto intzitezken, beste modu intzitezken, edo ezinbestekoa zen. Gernika kasua eta Jose Mari Gorroño kasua... Gorroño jarri zu, eredu bezala, ez da horri zen... Baina ez da, nik uste ez dakala zeikusi barrik, onartuta ere, azkenean gauzak erabakek hartzen denean, batzutan behar bezala egokienak egin ez dituzu hartzen, ez da, nik uste ez dela konparagarria desberdinak dialako egoerak ere, bertan Gernikatiko Zurbil Bermeoko kasua daukagu, eta egoera desberdin batetik etorrita baita, kudeak eta desberdina izan da, eta emaitzak ere hor egon dira. Beraz, nik enuke zentratuko Gernikako kasu konkretuan emaitzen ondorioa. Hortik aparte, Bizkaia realitate bada, Gipuzkoa beste bada, Araba beste bat, eta Nafarroa beste bat. Eta nik uste irakurketa egite orduan, bakoitzaren errealitatea ikusi behar dela. Egia da. Bizkaian Gernika bezalako alkatetza batzuk, sopela galdu ditugu, baina 2011an lortu genituena, baina alkatetza bat gehiago lortu dugu. Gipuzkoako kasua desberdina izan da, nik uste horrek Gipuzkoako diputazioko gobernuan egon izateak bere ondorio izan ditula, eta beste gauza batzuk baita, eskutatuko agian gauza batzuk egite orduan beste modu batetara jokatu behar genula, baina nik uste nabaria dela, Arabako kasua desberdina dela, eta Nafarroakoa are desberdinago. Beraz, realitatea da, 2011an izan genituen emaitzatik jetxin dugula. Nik genuke esango, inundik ere, azkenean autokritika egiten jakin behar da, eta ikusi behar da baita nun ondiran akatzak, baina 2011an uda hauteskundeetan 313.000 boto lortu genituen, da orduan ematen zuen zerura heldu ginela,
eta oraingoan 308.000 lortu ditugu, ez da, eta ematen du infernura jetxigela. Ez da ez bata, eta ez bestea. 4 urteko ibilbide honek erakutsi dugu ze gauzetan zertatu dugun da zertan akatzain dugun, eta zentzu horretan jakinik errealitate bakoitza, lurralde bakoitza desberdintasuna alkala, eta herri ere desberdintasuna dudela, balio behar digu akatzetatik ikasten eta hobetzen. Oker ez banago, bazabiltzate hausnarketa prozesu batean, eta diagnostikoak, eta mensatzen dut guztiak emai gainean egongo direla, noski, eta noiz baitakian jakingo ditugu emaitzak ere, edo ezakit hausnarketa horren azken puntuak, edo baldin badira, atalburuak edo eza, baina... Nik uste, egunerokotasunean nabarituko dela. Nabaritzen hasi alda. Esan ez dute, batzuk badiote, nabardurak behiratzen hasita. Gasteiztarra galdetuko nieke. Hori galdetu esan ez dutia, Gasteizen egiteko moduek, ze politikan mamiak eta moduak badira ez da, eta modu horiek edota agian, Nafarroan ageri diren moduek edo besterik erakusten ote duten, batzuk bestetik ikasirik ote dagoen, edota horrela eratorri diren kontuak eta eginak irakasten duen. Ez, eratortzea. Erabaki konkretuak daude azkenean emaitza horietan, eta gauza egiteko moduak ere. Toki batzuetan, emaitzak ez dianean ainonak izan, onartu behar da, gauza batzutan ez degula sartatu, ero gauza batzuk ondo ez ditugula egin, eta aldiz beste batzutan azartatu dugula. Nafarroko emaitzak izan dira urteetan eginako lanaren ondorioz, Gasteizkoak ere, hauteskunde emaitzak horren ondorio izan dira, Gasteizkoak dakana da beste errealitate bat. Eta da, azkenean, maiatzak 24an irudi konkretu bat atea zen Gasteizen, eta denok uste zuten irudi horrek etzaukala buelta materik, edo irudi horri buelta materik etzegoela, eta guk uste genuen aukera bat zeudela. Zenbakiak emate zutela, etzen Iruñako eta Nafarroko bezalako errealitatean, nun jada aurretik bazegoen konpromiso bat beste alderdi guztien aldetik aldaketa emateko, Gasteizko kasuan etzegoen, guk argi geneukan konpromiso hori hartuta geneukela bertako herritarrekin, eta konpromiso hori errealitate bihurtzeko aleinak eta bi egingo genituela. Eta benetan, kostatu zitzaigun, eta nik uste bertan egunean, alderdi sozialistak jakinarazi zuenean, etzuela urtarani boska etzuela emango, orduan ere berriz, ordu bitasun batzuk hartu zian, eta kopurua ziurtatzerik, kopurua ziurtatzeko, aldaketa ziurtatzeko berriz ere esfortzu baten bar zen, nik uste EH Bilduk demostratu dula, emandako hitza hau da, Javier Maroto alkatetzatik entzea, eta da, azkenean PPek bertan inposatu nahi zuen eredua oso eredu arriskutsua zelako, eta kontutan izanik PPek beste 2 lurraldetan, 3 lurraldetan, Nafarroan ere oso emaitzak azkarrak izanik, bagenekien hausnarketa dizela egiten Gasteizko eredu hori, Gasteizen botatako mesua, Gasteizen eolitako populismoa, beste lurralde batzuetara irekitzea, eta guretzako hori oso arriskutsua zen, gizarte eredurako oso arriskutsua zen, da uste genuen gaitasuna esan behar genuela stop egiteko, eta akordioa lehenesteko beste alderdi guztien artean, ez horren beste, alkatea zein izango zen zentralidadean jarrita, baizik eta akordioak egiteko Javier Maroto eta eredu hori erakunde guztietatik antzeko. Eta lortu genuen, eta hori izan zen, hori bai izan zela, hauteskunde ostean eginiko hartutak, erabakia aurretik geneukan, baina egiko kudeaketa talan gogor baten ondorioa. Horretarako 8 minutu, eta gure solaskideak erriki izan zidu zudekin zer ere hitz egiteko, beraz abrotxatu, nahi duzunetik, Elena. Egunon. Egunon. Gasteiz aldetik, Gasteiztar nazen aldetik. Nire galdera da, zuk, gaur uste dute elkartuko dela, Gorka Urtaran, eta EH Bildu alde batetik, eta PP beste alde batetik. Eta orduan, ez dirudi zuek gobernuan sartuko zareten, ez dakit, ez dirudi. Badirudi PSOE sartuko dela, ez dakigu non, baina txotzen zuten izuztan. Ez dakigu noiz, noiz, hori da. Eta orduan... Non bai gobernuan sartuko dela. Bai, noiz, barkatu. Eta orduan, nire galdera da, zuek ez baldin bazarete gobernuan sartzen edo,
Claro, zerbait egin duzu eta ni suposatu den ez dela doain, ala bai, doain izan da. Esan nahi dute gorkaren, gorka urtaren... Ulertu da, baldera? Edo oposaketan geratuko zarete, edo nola aldatuko duzuen Gasteizko gure bizimodua, esan nahi dute? Gure erabakia etzan izen kromotrukaketa bat. Osea, asuntua etzan izen, alkatetza emango dizugu, eta zuk ondorioz, ez da beste zerbaiten behar dizugu. Etzen horrela izan, eta hasiera-hasieratik hori argi geneukan. Gu geuk boto gehiago izan da, zinegotzi gehiago izan da, eta niretzat benetan esate dizut, ez da, hautagai hobea izan da ere, argi geneukan hori etzela bukaerako helburua, eta zentzu horretan, arazo bat izango balitz, EH Bildu bere hautagaia jartzea, arazo hori kentzeko, beste bat boskatuko genuela, lehenagoko egunetik jarri genuen. Baina hortik aurrera, zer egingo duzu? Hortik aurrera, guk momentu horretan esan genuen esan, ahalbitetuko genula aldaketa egitearena, horrek ez du esan nahi, gobernuan sartuko genik, eta lehenik eta behin ikusten genuen, jada horretik esaten genuna, alderdi alderdi jeltzaleak lehentasuneko akordio bat zaukala sozialistekin, eta hori gauzatu eskero, arazo asko emango zizkigun guri hori bapestea. Horrek ez du esan nahi, gobernuan ez egoteak ez du esan nahi konfrontazio osora joko dugunik, ni uste oposizioan egoteko modu desberdinak daudela baita, eta eraikitzaileak ere badaudela, eta guk badakiduna da, Gasteizen ezin dezakeguna da, ero bermatu behar duguna da, PP-ren eredua ez dezala indar gehiago hartu. Oposizioan egoteak ez du esan nahi, oposizio oldarko horretan behar duzuna automatikoki, eta nik bere egunean jada akordio egite orduan ere, oinarri programatiko batzuk maigainean jarri genituen, eta oinarri programatiko horien baitan, sakontasun gehiagorekin hitz egin behar da, baina adostasuna heltzeko aukera badaude, eta adostasunetara heltzen gehan einean, horrek bere ondorioak izango ditu baita, babestu behar dien aurrekontu edo beste proposamenetan. Iker. Bai, bai, zuzen ere, Gasteizen gertatutakoak erakusten du, besteak beste, PSE gero eta prescindibleagoa dela gehiagoak osatzeko. Zuzen, Ideiak Mendiak iragarri zuen jokaldi horrekin, PSEk ezin babesik eman gorka urtarani, eta hala ere, babes horri gabe ere aurrera atera zen aldaketa ez. Eta honek erakusten du, ararako ditzen agustan ere bai, EAJ eta PSErek boto gutxiago dauka, adibidez EH Bildu eta Podemosekin aldeatuta, eta kontuan izan da hemendik urte betera beste hauteskunde batzu daudela, autonomikoak dienak, eta aktore berri horiek sartu diela. Ez dakit iragartzen duzuen, pentsatzen duzuen, gehiengoen joko hori aldatu egin daitekeela Gasteizko legebiltzarrean hemendik urte betera. Agian EAJ eta PSEek orain hitzarmena daukatena gehiengorik izango ez dutela, edo, igual tesi horrekin ari azalete. Nik uste berak EAJak ere badakila, momentu honetan alderdi sozialista egineko akordioa, epe laburreko akordioa dela, eta arrazoia dakazu guk ere horrela atzematen dugu, PSEk gero eta antz gehiago dauko, PSN-en antz gehiago dauka. Nik uste Gasteiztarrak ez zutela ulertu zelatan, Gipuzkoan eginiko akordio haustura bat egiteagaitik Andoainen EAJak ez zuelako bete akordio hori, nolatan horrek arreflejo izan behar zuen Gasteizen, nun beste bi herri bat zeuden akordio horren baitan Gipuzkoan, Astigarraga eta Solauze, eta horretan EAJak atal zuen azkenean alkatetza PSren babesarekin. Gauza asko esplikatu daitezke, alindu daitezke esplikatzen, baina hori ez da bat. Eta Gasteiztarrek nik uste dut hori kontutan izango dutela. Hortik aurrera, egia da, eta guk esaten genuenean, eragile politiko berriak sartzen zirenean, horrek aldaketa bat, buelta bat emango ziola, buelta matea eta aldaketa matea positiboa da, eta badakigu ere Podemosek azkenen EH Bilduren boskatzaileak ere jaso dituela, aurrekoan EH Bilduri boskatu ziotenak bere babesa jaso dutela, baina guretzako positiboa da. Positiboa da, ze uste dugu benetan, Euskal Herriak eta konkretuki legebiltzarrari buruz ari zarenean, ez da, erkidego autonomoak behar duela buelta bat, beste modu batera gauzak egiteko, eta zentzu horretan, indar berriak, nik uste, irtengo den urrengoko legebiltzarra dator urtean, beste bat izango dela, eta hobea izango dela.
Mikel, zuzako azken aukerari. Mundua eta Euskal Herria konpontzeko beste beta bat izango dugunez, nik Bilduren inguruan zeratu nahi nuke, zeren eta iruditza zait hauteskundeen ondoren Bildurin, ez dakit barne aldaketan batzuk hurbildu ezaizkiokela, hau da, eta ez nahi pentsatzen ari horren besteraino emaitzetan, zeren eta emaitzek irakurtzeko modu bastante egon daitezke, segun eta zer lurraldetatik egiten den irakurketa gainera. Ez, baina, bueno, heldutasun bat badago, koalizioak ja urte batzu badaramatza, eta hor esperientzia bat egon behar du, eta nahi irudipena da, hor hiru aukera daudela, bat ara gauzak daudenean ustea, bestea da koalizioa estutzea, nola bete esateko, partidu edo antzeko zerbait bihurtzeko, eta beste bat izango litzateke koalizioa oraindik koalizioago egitea, hau da, orain arte dauden loturak lasaitu eta zeratzea. Nik ez egite horren aurrean ea nola kokatzen den, ze ikuspegi daukat. Bilduren etorkizunari buruz? Bueno, hausnarketa batean gaude Bilduko lau alderdiok, hausnarketa prozesu batean, nun, bueno, bai, ikusita azkenengo lau urtetako ibilbidea, bueno, funtzionamendurako arazoa nun egon diran, ero nun dauden, horiek nola hobetu, nola konpondu, egia da, Bildu sortu zenean 2011an egoera oso berezi batean sortu zela eta olatu bat momentu honetan sortu zela, egia da 4 urte beranduago ez dela egoera berdina, baina guk argi daukaguna da Euskal Herria Bildu dela eta izango dela etorkizunean herri honen lidergoa eramango duna. Argi daukagu zentzu oso praktiko bategatik. 2011an hasi genuen akordioa 4 eragile desberdinen artean, bakoitza bere ibilbidearekin, bakoitza bere motxila propioarekin, eta lortu genuen momentu honetan jarri genuen helburua betetzea, hau da, lehentasunak mahaigaineratzea eta desberdintasuna legitimoak izan arren ere kudeatzeko modu berezi bat topatzea, nun konfrontazioak etzen sortuko. Espiritu hori mantenduta, guk uste dugu oraindik Bildu askoz ere irekiagoa izan daitekela eta izango dela. Horrek behar du, zalantzarik gabe, kudeak eta modu bereziak, tradizionalki alderdi politiko funtzionatu moduak agian ez dira horrela izango, baina alderdiak bere pertsonalidad mantenduta eta alderdiek koalizioari, Bilduri ematen duten sostengua garrantzitsua izanik eta hori mantenduta beharrezkoa delako, uste dugu beste formatu batzuk bilatu behar ditugula, egun dena edo eta 2011an izan zena oraindik zabalagoa izateko. Beraz, bueno, hausnarketa horretan gaude, ez da oraindik itxi, eta horrenko hilabeteetan nik uste dut, eta azkenean horrelako gauza egiten denean froga eta akatsaren sistema askotan erabiltzen da, frogatzen duzu gauza bat, ondo funtzionatzen du aprobetxatzen duzu, beste aldatu egiten duzu, ez da, baina ukarri daukaguna da, benetan uste dugulako Euskal Herriak behar dituen aldaketetarako EH Bilduk lidergo hartu behar dula, eta horretarako gizartearen gehiengoren babesa jaso behar dugu. Horretarako, zalantzarik gabe, beraien konfiantza behar dugu, eta horrek eskatzen ditu aldaketa batzuk egitea. Aldaketak egingo ditugu, nola egingo ditugun, prozesu horretan gaude oraindik. Kurso bukaeran gaude, beraz, udaldia pasa eta aurrengo kursoan egoteko aukera izango dugu, eta ia hausnarketa horien emaitzak ezagutzeko modu zuzena egiten dugun, eta ia ustekabekorik ere ekartzen diguzuen. Adar. Ia, ez da. Bueno, esango dizut, uda ondo pasa, gaur behintzat errezutan txar guztiak, eta... Hori da, arrasaten disfrutatzen dugu, San Juan Bezperan. San Juan Bezperan ere bada, beraz, ondo pasa, ondo izan, eta zuekin badaxen naiz berriro ere, orain albisteak, Olaia Urtiaga.